Eta orain sorkunde otxandio txaramela komunikazioa aurkeztuko du. Bera, Ies Arrigorriaga zentrutik etortzen da. Es vaya abrir una página web. Esto es un PP. Y no tiene sincao. Empieza y conta. Bueno, Arrigorriagatik natortzue, da gaurkoan erakutsi nahi dizueguna da prentza tailerreko ikasleek egiten duten blog bat. Da prentza 3. mailako ikasleek egiten dute, ez dira 3. mailako ikasle guztiak, soilik prentza ematen dutenak, eta jakin dezazuen hoixe ordu beteko saioa baino ez dela. Beraz, justu xamarri biltzen gara lana aurrera ateatzeko. Ezta? Zer geneukan txarmelaren aurretik gure ikastetxean, egia esan egoan aldizkari bat. Txarmela ere aldizkari digital bata, eta aldizkari horretan aurrekoan, atxantaizu izenekoan, hor geneukana papelak ematen dituen baliabidea baino ez zituen biltzen. Orduan egiten genuena besterik ez, idatzia eta argazkiren batzuk. Diru aldetik asko balio zuen horrek, eta gero bestetik koloriak ere ez zigun askorik laguntzen, ez? Kolore bitakoa baino etzalako. Horxeatik, niko indela 2 urte, honetaz ardura hartu nuenean, ikusi nuen aldaketa derrigorra zala. Aldaketa horretan, esan nuen, blog bat egin behar da zer sartuko dut blog horretan. Ikasleek egindako zer. Pentsatu nuen ikasleen jarduera akademikoa batetik, behar duela izan, hemen ikusten duzuenez, badaude irteerak, esate baterako, Balderejora egindako irteerak, edo zera, esate baterako, hemen elkarrizketak hau esate baterako, Balderejo ezagutzen biokoek egin zuten irteera duzue, eta gero bestetik badaukagu jarduera akademikoaz gain, edo irteeraz gain, nahi nuen ikasleek haiek aportazioak, eta ikasleen aportazioak izan zitezken, beste ikasle batzuei elkarrizketak egitea esate baterako. Beste ikasle batzuen alderdi humanoagoa, giza alderdi hori ezagut dezaten. Ez direla elementu akademiko hutsa kalifikazioa jartzeko, eta egon liteke, hemen dituzuen moduan, ikasle akademikoki ez direnak oso onak, baina beste zenbait arlotan, kristonak direnak. Esatu baterako neskatu hau, gimnasta moduan ez du parerik. Edo bauzkagu hor piano jotzaile ikaragarriak, hor kanpotik dabiltzanak, edo pelotariek, nahi genuen, gure artean geneukan jente prestua, jente ona, atera, erakutzarazi. Bestetik ere, gure ikastetxetik kanpo, edozeinek ikusteko moduko aldizkarea izan zedila. Hala, edozein puntutatik, interneten sartzen bada, ikustezake gurean zer egiten dugun. Ikasleena, edo irakasleena, hemen dituzu ere irakaslei egindako elkarrizketak, edo denbora pasak, edo oin kurtso bukaeran egin dugun zera ikasturte amaieran alango urtekaria anuario moduko bat, eta hori ere igo egin dugu, eta hor ikasle guztiak ikus dezakete non dauden, zetaldetan, eta gorde, hau betiko da. Oroimenean gordeko dutena, hor geratuko dana, eta ez papelen bidez zakarrontzian, behin irakurri, eta antxe geratuko dana, ezta? Bestetik, nire helburuetako basan euskeraz izatea. Ikusten duzuenez, euskeraz dau, D ereduko ikastetxea izan arren, esan behar bada, gero eta jente gutxiago hitz egiten duela euskera. Ez da pasilloetatik, ez da elkarren artean, ez dakit irakasleen artean zer esan nik ez, nahiko nuke behintzat aportazio txiki honekin euskarari bultzada apurruet handiagoa emon, ez dakit balio duen. Zer erabili izan dugun, ikusten duzuenez, denetarik. Gehien bat izan dira sarrerak,
eta sarrera horretan sartu izan dira edo bideotxoak, edo argazkiak, sarrera idatzia, esan behar du, beti zeo zer idatzia, zerbaiten gainean, da gero edo bideoa, zerbait azaltzen, edo PowerPointa, edo ikusten duzuenez, hemen inkesta bat dago, Driven bitartez. Da, erabili izan ditugun aplikazioak, hemen honek salduta daudenak, PowerPoint. bai, Hemen. berdin dio. Hemen, sartu. Hemen. Bai. Eta hemen dago. Bueno, Irekitzeko. Hemen. hau lehen esan dizuedana, lehen egiten zen atxantaizu hori, ezta? Papelen bidezkoa, da urri, geratzen zitzaidan behintzat niri, da hauetira igezko, ni oindala 2 urte hasi nintzen, ezta? Igezko eta urtengo ikasleak, horiek lagundu izan diete gehien bat, hau aurrera eramaten, eta gero hemen izan ditugun gauzatxuak, ez da, denetarik. Hau da, batetik dauzkagula elkarrizketak, inkestak, lehiaketak ere, iaz egin genuen argazki lehiaketa bat, berriak, inguruko berriak izan litezke, bideien aportazioak, irakasleen aportazioak, dana jasotzen dugu. Da, kajos de desastre esaten dana. Irteerak eta, bueno, bestelakoak, ez da? Da, edozeinek ikus dezake edozein puntutatik. Hemen, gurasoek ere ikus dezakete, nahi izan eskero, zer egiten duten, nore joan diren euren seme-alabak, eta horren kaldetik gauza politia sortzen da. Ez? Da, azkenik erabilitako aplikazioetan esan dizuedana, ni horretan, enaiz lehen Agirre Gabiriak esan duenaren parekoa, ez da, 6.0 oraino, enaiz iritsi 2.0 horretan nabil, eta ez dakit. Ikusten duzuenez, Gmail batez be, zera Google Drive, da Pikasan irudiak eta igotzeko, zabudak iso hor blogetan berton zuzenea ezin detikela ezarrikon, eta horretarako izena eman behar dugu beste aplikazioetan. iVoox, ahotsak edo GoIar edo ahotsak jasotzeko, da gero Scribe, SlideShare eta YouTubeen bideoak eta eskaiteko, batez ere. Da hori da guk erabili izan duguna. Da gure baduzu esate otrego niri oso unkigarria iruditu zait, gure ikasleak egin duten azkeneko, non dago hemen internetako lehengo, kendu indot? Ez. Piskatxo bat ikus dezazuen, azken sarrera, gela itxikoak normalean zentroetan animali galduak edo, ez? Da horretan, irakasleak hau egin du, PowerPoint hau, eta niri sekulako iruditu zitzaidan urtean zehar zer egin duten. Eta gaina haien ahotsak erabilita. Hor geratuko da, betiko. Ikasturte honetan lan asko egin dugu. Aber digitalean. Ordenadorean. Pizza. Sukaldari trebeagoa. Azkenik, eskerrak eman parte hartu duten irakasle guztiei euren lana plazatu nahi izan dituztelako bideo honetatik. Eskerrik asko.